Guraso elkartetik
lekukoak aldaketa beukidogu berton. Futbol taldekoak, ezta? Jon eta Celso. Aupa, aupa! Ondo zabizauten? Bueno, primeran. Batzuk eske agertzen dira beti behin. Zuek ba. Bat erdik, bai hori. Igual azpeitxiraino helduko zari. Espera, zelako tropela dauko zuen, Amen beste bibe. Kongotan pelota taldekuk, bai? Gazeuen izenak, datozenak, kantzaute dauzala, ala indartu. Dauzala, bai, ia ingo duguan probin. Hemen, gaude! Hemen, gaude! Hemen! Pizkanaka, baina danok heltzea da kontua, Euskara ikiztien lantxeri, ba? Urabe, estu atzera pasau, eta bierda benak hartu daizela. Nundaz plaen txikonez kapa. Dekitxara gute salio pelotan? Pelotan ez, bestelan. Ia, haupa eskari! Biba zeuok! Gora Ibarra Euskaldune! Beitxu, karo, horrega txikipini zaitxua zeuok, aldatza igoten, ez da? No askote zarie. Urasuekin? Bai, da nundaz gaur ba? Ez da askorrika? Danak etorri jakuz, kamisetak indotore, dorzagale politxo ipinitzen, itxi metro bat agabarrei. Ia, zemata gozamine Ibarrekoak, zemate Ibarrekoak. Bueno, makinak, eta erbukoren bape bai, ondo, joan artea iaukote da, baina bueno. Ondo.